Kaixo Teresa, bideo tutorial honen bitartez azalduko dotzut zelan sartu zure argazkia zure profilean. Orduan, lehenengo eta behin joan behar gara zure profilera. Moduetako bat, hau da, ezta? Hona zatoz, klikatzen duzu hemen. Eta sartzen zara zure profilean. Orduan, aldaketak egin gure dugu zelez, emango dutzugu profila editatori. Eta hemen, beruntza joaten baldin bagara, beruntza joan ezkero, hemen ikusten duzu irudia, bai? Zuk seguruenik hemen utzik eukiko duzule. Utzik edo beste larpegi hori agertuko da. Bai, orduen, lehenengo eta behin, kontuz euki behar duzuenek gehienezko tamaina 20 megatako izan behar da. Baina normalian hemen ez dutzu problemarik emongo, bai? Ze argazkiek hau baino asko gutxiago pisatzen dabe. Bai? Eta bero, beste gauzatxo bat behitu, hemen galdera ikur honetan klikaten badut laguntza bat urteten duzte. Eta esaten duztena da, behitu hau da importante. Hauxe. Orduen, irudia izan berda edo .jpg edo .png. Bai? Ezin dana izan da Word dokumento bat, ezin da izan PDF bat, izan behar da argazki bat edo irudi bat. Orduan, bere izenean eukiko dau .jpg edo .png. Argazki hori eukiko duzu ordenagailuan gordeta. Adibidez eukilikezu eskritorioan. Orduan, ematen dutzet examinarreri. Eta, joan zaitezke adibidez, nik eskritorioan dekot. Eskritorioan eta hemen topo egingo nuke zein den argazkia. Ez dakit, nik hemen momentu honetan, argazki hau dekot. Hau ipini gure dotela, hemen egingo nuke klik bikoitza eta horrekin nahikoa izango litzake. Ez dut egingo orain, bestela nire argazkia borraten dalako. Baina izango litzateke argazkiaren gainean klik bikoitza egitea. Eta gero, amaieran, egingo genuke hemen profila eguneratu. Gauzatxo bat komenta behar dutzut. Profila eguneratu baina aurretik konturatu behar zara aurkezpenean zerbait idatzi behar duzu. Ikusten duzu gorriz dagoela horrek esan nahi deu, kanpo hau derrigorrez bete egin behar dugule. Orduan hemen ipinizu, holako aurkezpen txiki-txiki bat, laburre. Nik adibidez hau ipini dut, Bilboko San Inazio Behetzeko matematika irakaslea. Eta euskeraz eta erderaz emoten dutelez ikastaroa, hizkuntza bietan ipini dut. Bazuk ipinizu holako gauza labur bat. Edo ezer idatziz nahi ez badozu, ipini A letra. Baina zeo zer egon behar da hemen idatzite. Eta gero amaieran, lehen esan dutzuten moduen, profila eguneratu eta horrekin nahiko izango zen. Orduen Teresa egizu froga, eta ia urteten daben. Eta ez badotzu urteten, preguntau barriro, eta topako dugu abertzein dan faioa. Baina ez eizu pentsa, pelma bazarenik, horretarako nago laguntzeko. Ados? Baia zurde dekozu. Gero arte.